sartu. Hori da. Venga, tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Hori da. Altxalekukoa oso ondo, lasai, lasai. Berarekin bat, berarekin ondoan. Hori da. Venga. Magiestike. Hori, hori. Venga. Aupa, aupa, zue. Hori, hori, korrikalariak. Venga, venga, aupa, zuek eskuak altza argazkion bat. Venga. Hori. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Hori da, tapuntukoa. Hori da, venga. Hori, momentu lekukoa. Zabaldu euskara, lago usteetara. Hori da. Venga, venga. Aguaz, jende, jende. Venga. Hemen, gaude. Hemen, gaude. Hori da, hola zure izena. Ekai, naupa ekai. Oso ondo, korrikarekin talekukoa. Venga ekai, beiratu, beiratu honea. Oso ondo, altxa. Venga, korrikalari. Hori da. Venga, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Hemen, gaude. Venga, venga. Oso ondo. Oda aginako bidez. Oso ondo. Hori da. Bueno, erranikoa segitzaldu. Hor segitzau erranitik, Hori. Hori, zeba kilometro iteko. Bukara, zautza. Zumaia. Nekatu arte, hori da. Venga, venga, zuek, hemen, gaude. Hemen, gaude. Arro. Arro. Hori da. Venga, venga. Oso ondo. Poliki, poliki. Ondo, hori da. Atxa. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Venga, lekuko aldaketa, noarekin. Aldizkariakin, oso ondo. Venga, tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Hori da. Altxalekukoa. Venga, gora. Oso ondo zuazte. Venga, venga. Opa zue. Gaude. Jendea daota. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Venga, venga. Ahí, macho. Venga, altxalekuko hori. Venga. Vale, mesedez, sartu. Karril batea denak, mesedez. Segurtasunagatik. Sartu karril batea denak, mesedez. Bai, sartu, ezkerreko karrilea. Bai, guazen denak karril batea nitea. Alba da, bai. Bazpare, segurtasunagatik. Venga, venga. Venga, noa. Hau pasue. Venga, hemen, gaude. Hemen, gaude. Venga, venga, hori da. Bai, lekuk hori, lau aizetara.
zuen eskubira. Apa zuen! Baikizona kandrea, aitona eta mona, egiten aldutena, horreka gaur